Uste dut gutxi falta dela bukatzeko hau. Malean memoriari gertatzen zaio, eta ez gara ezer deskubritzen ari, kontatzen duena gogoratzen duela, ez? Nekez eutsiko diogu bizi izandako zerbaiti, gero adierazten espaldin badugu. Ta tarteka berriro ere adierazten espaldin badugu. Normalean adierazten ez diren gauzak poliki-poliki ahaztera doaz, ezta? Kontxo, agirretxe eta duriz? Igirretxe. Idiriz. Premiren, esteki, gernekeki pipirrik, kirikiti. Txiliti. Pipirrikin? Tipititikin. Pipirrikin, tipititikin? Bik. Indi? Infinity duzunean, Dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, Samsung hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Birkiti. Hogeita 5 urte bete ditu gaur alarde parekidearen aldeko aldarriak. Alardeen auzia aztertu dutenek aho batez diote gatazka azkar konpon zitekeela erakunde publikoek esku hartu izan balute. Hogeita 5 urteotan baina ardura horri bizkarra eman diote instituzio gehienek. Pandemiaren ondorioz, bi uda hauetan ez da alardeekin lotutako tentsio garairik izan herriotan, baina abagune hori ez dira baliatzen ari udalak eta aldundia naiz eta Jaizkibelek berariaz egin dien elkarrizketarako deian. Arratsaldeon guztioi ekainean izan zen urtemuga Irunen eta gaur da Hondarribian alarde parekideen alde Andreek kalera lehen aldiz zirten zirela 25 urte dira. Plaza hori ukatzen dietenek horma altuak altxatu dituzte altxu. Mende laurdenetik gaur arteko ibilbidea jarraian Udane Arbeoren eskutik. Hondarribian eta Irunen alardeetan gizonen pare parte hartu nahi zutela aldarrikatzeko bidean batera sartu ziren orain 25 urte. Mende laurdena berdintasunaren eta duintasunaren aldeko borrokan. Aurten 2. urtez ez da alarderik izango pandemiaren eraginez. Mende laurden honetan emakumeak alardean aldarriak izugarrizko indarra hartu du 11 aldiz biderkatu da. Emakume hauek zabaldu zuten bide zidorra bide bilakatu da dagoeneko. Dena dela alardea ez da oraindik parekidea eta beraz Jaizkibelgo konpainiak argi du oraindik ibilbide luzea geratzen dela berdintasuna lortzeko. Bada instituzio eta talde politikoek ez dien mende laurdenean aldarri parekideari babesik ez da onespenik eman eta areago aldarri horren ukazioak ekarritako jazarpen eta erasoen aurrean irmo ez dute erantzunik eman. 1986an emakumeak alardeetan sartzen saiatu zirenetik Jaurlaritzak 4 lehendakari izan ditu. Gipuzkoako diputazioak 4 ahaldun nagusi, Irungo udalak 2 alkate eta Hondarribikoak 3. Denak izan dira gizonezkoak, bakarra joan da herriotara desfile parekideak txalotzera. Soilik Bilduren aldundiak adierazi zien babes zabala Andrei eta hark abiatu zuen azken urteetako konponbide prozesu sendo bakarra. Nabarmentzekoa gainera auzia lertu zenetik 2 talde politikoren esku egon dela alkatetza 2 udalerri horietan, PS Irunen, EAJ Hondarribian. Bi horiek ordea alarde baztertzaileak babestu dituzte udaletatik ez diete inoiz ere harrera ofizialik egin desfile parekidei. Gainera beti egin dituzte keinuak jaiaren autu baztertzaileari onespena erakusteko. Zentzu horretan azpimarratzekoa Eusko Jaurlaritzan eta Eusko Legebiltzarrean ere talde horiexek izan dutela urteotan guztiotan agintea eta gehiengoa. Eta urtero egon dira esaterako EAEko arartekoa eta Emakunde Irun eta Hondarribian desfile parekideari babesa erakusten. Administrazio urrunagokoen babesa izan da urtero ikusi dena. Gauzak horrela bide luzea du auzi honek. Aurten ere koronavirusagatik alarderik ez, baina Jaizkibelgo konpainiatik zapi koloreduna jantzi eta argazkia partekatzera gonbidatu dituzte herritarrak. Izan ere, orain dela 25 urteko aldarriak bere horretan jarraitzen du eta aldarrikapenaren gaurkotasuna izpide Oiana Etxebarrieta, Jaizkibel konpainiako kidea izan dugu gurean gaur magazinean. Eguerdiko 12:30 bildu gara elkarretaratzea egiteko, esaten zenuten bezala 25 urte direlako lehen aldiz alarde parekide baten alde emakume batzuk urratsa eman zutela. Eta giro politarekin, egunaia goizetik hasi du, Guadalupen egon garelako, urtero egiten den botoan, eta orain hemen lagun eta ezagunak berriz ikusteko, eta ez festa hauetan ere
aldarrikapena egiteko tartea hartu dugu. Bestaldetik, mende erdiaren ondoren trafiko eskumena berreskuratzeko gutxi falta dugu Nafarroak. Abenduaren batean Nafarroako gobernuak eta Espainiakoak osatutako transferentzien batzordea elkartuko da. Eskumen horren transferentzia bere horretan gauzatzeko. Atzo iluntzean eman zuen Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakariak akordioaren berri Iruñan da Josu Ganuza. Abenduaren batetik Nafarroak trafiko eskuduntza berreskuratuko du eta oso atzera egin behar dugu historian, izan ere 1971 urtearen bueltan kendu zion Frankok eskuduntza hori Nafarroari eta eskuduntza hori kudeatu egin du zuen aurreragotik foru erkidegoak, hain zuzen ere 1928tik. Beraz, espetxe osasuna soilik ez, trafikoaren kudeaketa ere Nafarroak izango du. Abenduaren batean hartuko duen trafiko eskuntzaren kudeak eta Nafarroak. Asteartean bilera izan zuten Madrilek eta foru agintaritzak denbora luzean eztabaidagai izan den eskuduntzari buruzko bilera eta bertan hori gauzatzeko data ezarri zuten. Maria Txibitek iragarri du Nafarroak abenduaren batean hartuko duela bere gain trafikoaren eskumena, Isabel Rodríguez Espainiako lurralde politikako ministroarekin lehen aldiz bertan bildu ostean eta adierazi du berretsi egin dituztela trafikoaren zein espetxe osasunaren eskumenak transferitzeko egutegia. Egun horretan bilduko da beraz Nafarroak eta estatuak osatzen duten batzorde mixtoa. Egoera honetan Txibitek ere zehaztu du lan teknikoek aurrera jarraitzen dutela eta orain Nafarroak aztertu behar dituela Madrilek eginiko proposamenak. Y nos ratificamos en el calendario que teníamos previsto con el tema de la transferencia de tráfico. Avanzamos en los acuerdos y eso es lo importante para transmitir a la ciudadanía, ¿no? Que de la lealtad también con el Gobierno de España, pero siempre defendiendo el autogobierno, hemos conseguido acuerdos y eso es lo que vamos a seguir trabajando y esa es nuestra. Zentzu honetan Nafarroako polizien legeak aurreikusten duen pasabidea aktibatzeko erabakia hartu du Nafarroako gobernuak, Guardia Zibilaren trafiko taldeko kideak foruzengora pasatzea ahalbidetuko duen legea. Nafarroak trafikoaren kudeaketaren eskumena galtzen hasi zen 1941 Frankoren aginduz eta 1949an gauzatu zen erabateko eskumen galera. 62 urte geroago gauzatuko da beraz eskuduntza aldaketa. Eskumenez gabiltzala, Eusko Jaurlaritzak urriaren lehenean eskuratuko du espetxena testuinguru honetan Jaime Tapia epaile eta Jaurlaritzaren aholkulariak adierazi du. Euren helburua Euskal Autonomia Erkidegoko espetxetako presoen 40% erdi askatasun erregimenean egotea dela. Behatokiak txosten monografiko berri bat egin du kasu honetan Euskal presoei aplikatutako politikaren bilakara jasotzen duena. Argazkia duela urte erdi zegoenaren oso bestelakoa da Aitzolaslak azpimarratu duenez, baina erritmoa motelegia dela eta puntu asko zintzili daudela deitoratu du. Gaur egun 210 dira motivazio politikoko delituengatik preso dauden pertsonak, gehienak Euskal preso politikoen kolektiboaren planteamendukin bat datozenak. 30 emakumeak dira 180 gizonak. Pertsona horietatik 57 EAEko eta Nafarroko espetxetan daude 128 Espainiako estatuan eta 25 Frantziako estatuan. Azpimarratzekoa da aste gutxiren buruan Jaurlaritzaren esku egongo dela espetxeen kudeaketa, hain zuzen urriaren batetik aurrera. Eta hori ala Martuten Zabaia eta Basauriko espetxeen jarrepena Jaurlaritzak egingo du. Euskadi Irratiak Zabaiako espetxetik saio berezia egin du eta bertan izan dira Esti Armentia eta Jaime Tapia epaile eta Jaurlaritzaren aholkulariak besteak beste. Azken urteetan baliabidek hobera egin dutela uste du Armentiak, baina lan baldintzak hobetzetik urrun daudela. Nik uste orain daukagun ratioa onartezina da. Badaude preso asko, espetxeratu asko eta psikologo gutxi. Behin eskuduntza Jaurlaritza jasota Tapia epaile eta aholkulariak adierazi du euren helburua EAEko espetxeetako presoen 140% erdi askatasun erregimenean egotea dela. Gure helburua da, adibidez, hori, no? Gero eta jende gehiago eskatasunean edo erdi eskatasunean egotea eta bergizarteratze helburu hori bultzatzea, sustatzea eta esan dudan moduan beste erakundeekin batera, ekidetzarekin, unibertsitateekin eta
helburu iredu hori bultzatzea. Espainiar estatuko beste erkidegoekin alderatuta hobeto egon gaitezkela uste du, baina helburua ahalik eta jende gehien birgizarteratzea bada, baliabide gehiago behar direla ere aitortu du. Eta espetxe eskumenaren arira, Larraitz Ugarte abokatuarekin eginiko sakonana jarraian. Transferentzien batzorde mistoak astelehenean ziurtatu zuen espetxe erakundeen arloko estatuko administrazioaren funtzioak eta zerbitzuak baita langileak, aurrekontuak eta ondareak ere Euskal Autonomia Erkidegora eskualdatzeko akordioa. Eskualdatza datorren urriaren batetik aurrera gauzatuko da. 4 hamarkada baino gehiagotan Espainiako Barne Ministerioa eta espetxe erakundetako idazkaritza izan dira EAen dauden 3 espetxeen arduradun. Urriaren batetik aurrera lekukoa Eusko Jaurlaritzari pasako diote eta Jaurlaritzak bere gain hartuko du espetxe zerbitzu publikoa emateko baliabide materialen sare osoa. Batetik legeri penala, hau da pertsona kartzelara eramaten dituen zigor kodea, berdina izango dela. Bigarrenik ere, espetxe legeria ez da aldatuko. Ez Lei Orgánica General Penitenciaria, ez da ere Reglamento Penitenciarioa, direla bi oinarrizko arauak, espetxe zigorraren betearazpen hori, exekuzio fase hori, arautzen dutenak. Printzipioz, gauzak onera aldatu beharko lukete. Printzipioz zergatik onera, ze gauzak gertuago kudeatzen direnean, normalean hobeto kudeatzen dira. Eta Espainiako espetxe sistema nahiko zaharkituta dago, oso anakronikoa da, erabate punitiboa da. Hori ala espetxe sistemak nolakoa izan beharko luke? Azteko, ikusi behar dugu ze populazio daukagun, espetxean ze populazio dagoen, momentu honetan 1.300 bat pertsonetaz hitz egiten ariko ginateke, eta ikusi beharko dugu ze kasuistika daukagun. Zigor luzeak dituzten, motzak dituzten, adina, badagoelako jende bat, adinez ja oso heldua dena, osasun arazoak dituena, toxikomania arazoak, famili kargak dituzten emakumeak, emakumeen kasua ere oso espezifikoa da, gazteena, eta hor egin beharko litzateke politika penitentziario bat propioki bakoitzak dituen beharrei egokituta, eta sobretodo bideratuta ez handitzeko kartzelara sartu horretik zituzten arazo horiek. Askotan espetxe sistemak egiten duena da konponbidea bilatu baino areagotu aurretik zeuden kasu asko eta asko. Eta kontutan eduki beharko lirateke kartzelara eraman zituzten arrazoi horiek ea nola leundu daitezken eta nola atera daiteken jendea espetxetik bizitza proiektu batekin, bizitza duin bat bizitzeko proiektu batekin, eta ez erabate deserrotuta, familiarengatik aldelduta, arazo ekonomiko larriekin, eta nola egin jendea bizitza bat izan dezan eta aukera bat izan dezan. Beste aldaketa nagusi bat ere eta importantea da espetxe zaintzako pertsonala ere nola dagoen bideratuta. Oso bideratuta dago ikuspegi sekurokrata batetik, sekuritateari, espetxetik ies ez egiteari eta punitibitateari, zigorrak ezarri eta zigorrak betearazi eta zaindu eta kontu guzti hori eta oso gutxi bergizarteratzeari teorian, Konstituzio Espainiarrak esaten du, bergizarteratzeko izan beharko luketela espetxeak, baina argi dagona da espetxe zaintzako egiturak eta bera ez dagoela horri begira. Eta gero azkenik ere azpiegiturak. Uste du azpiegituretan aldaketa handiak egin daitezkela. Besteak beste ikuspegi arkitektoniko batetik eta espetxeratuta dauden pertsonen autonomia bermatze aldera. Bestaldetik, eta Abuztuko etenaldiaren ondoren atzo berriz ekin zioten 13 auziko epaiketari ala gaurko saioan defentsaren lekuko batek deklaratu duenez, identifikatu gabeko bikote batek zulagailu batekin jardun zuen Hernaniko abokatu bulego batean, 13 Sumarioko polizia operazioa gertatu baino egun batzuk lehenago. Gaur deklaratu dute defentsaren lekuko gehiago 13 epaiketan. Gaurko saioan, Jesus Garin Hernaniko herritarrak deklaratu du identifikatu gabeko bikote batek zurigailu batekin jardun zuela Hernaniko abokatu bulego batean 13 Sumarioko polizia operazioa gertatu baino egun batzuk lehenago. Horrez gain, Miren Ilarreta abokatuak ere deklaratu du tartean saioa Agirrek Jordan Martitegirekin zuen harremana familiakoa zela nabarmendu du. Abuztuko etenaldiaren ostean atzo berrekin zioten epaiketari. Uztailaren 12an Espainiako Auzitegi Nazionalean hasi zen 13 sumarioaren epaiketa 7 euskal herritarren aurka. Orotara 77 espetxe urte eskatu ditu fiskalak euskal presoekin bitartekaritza lanak egiteagatik etako kidea izatea egotzita.
Gauzak horrela, Amairu auzian defentsaren lekuko gisa deklaratu duten etako kide hoiek ezeztatu dute Arantza Zuluetari eta Jon Enparantzari leporatzen zaiena, hau da, iraultza zergarekin edo agindurik eman ziotenik etari. Testuinguru horretan, asteburuan Joan Mari Jauregi zendu zen, Amairu sumarioko auzipetuetako bat, baina uztailean osasun egoeragatik auzitik kanpo utzi zutena. 2010ean izandako atxiloketa eta jasandako torturak eragin zuzena izan zutela Jauregirengan salatu zuten atzo Amairu sumarioko auzipetuek. Horrela, igandean irailaren 12an Donostian egingo den manifestaziora joateko deia egin dute auzipetuek. Ostera Oier Oa pasaden azaroan atxilotu zen Frantziako poliziak, bideko kontrol batean eta Frantziako estatuan egoteko debeko urratzagatik auzipetu zuten. Iragan martxoan Baionako prokuradoreak zigor proposamen bat egin zion 4 hilabeteko espetxe zigorra gibelapenarekin. Baina Oak ez duen onartu zigorra eta debeko urratzagatik atzo epaitu behar zuten. Amaia Rekartearen abokatuak berriz auzi saioa atzeratzeko eskatu dio epaiari. Datorren azaroaren 8an Frantziako estatuan egoteko debekoaren helegitea aztertuko baitute Parisko auzitegian. Auzia integrala izateko Parisko auzitegiaren erabakia itxarotea ez du inbestekotzat jo du Rekartek. Hala otsailaren 15ean epaituko dute debekoa urratzagatik, Baionan Parisko auzitegiaren erantzuna jaso ostean. Lan arloan berriz ez behar bati heldu behar diogu jarraian izan ere, langile bat hilda Bartin itinere asko hienen. Dagoeneko 45 pertsona hil dira 2021 urtean lanean. Bada horixe izan du Izpide Garbinaren buru LAB sindikatuko idazkari nagusiak Eguerdiko magazinean. Egia esan, arazo larri baten aurrean gaude, askotan salatu izan duguna, eta guztuan emandan, istripu hilgarrien gorakada horrek ez dio koiuntura bati erantzuten, sakoneko arazoi erantzuten die, horren atzean dauden arrazoiak askotan salatu izan ditugu, guzti hau indarkeria patronala dela ulertu behar dugu, ekidin daitezken istripuei buruz ari garelako, laneko gaixotasunetan ere gorakada nabarmen bat ematen ari da, eta guzti hori prebentzio neurri egoki batzuekin eta prekaritateari muga jarrita ekidin daiteke, ez? Eta batez ere, arreta jarri nahi duguna da, instituzioen arduragabekerian eta instituzioen utzikerian, instituzioek ez dutelako inolako neurririk hartzen, egunero gure lantokietan lan osasunaren urraketaren aurrean, ez? Aipatu dugu lehenago 8 ditu iraiak eta dagoeneko 2 dira lanean hildako pertsonak horrez gain lan gatazka askok konponbiderik gabe jarraitzen dute, tartean Tubacex eta Petronor enpresetakoak. Gainera lan prekaritatea albiste izaten jarraitzen du aste honetan jabe bat zigortu dute, esplotazioa eta sexu abusuak egotzita gutxi balitz, Arabako enpresa bat amianto arauak ez betetzeagatik zigortu berri dute ere. Aiara Deurretak kontatuko dizkigu lan esparruan gertatutako azkenak. Aurten dagoeneko 45 langile hil ditu prekarietateak. Gainera LAB sindikaturen arabera horietako 6 baso lanetan ari ziren beharginak ziren. Azkena irailaren 6an hil zen Zanbrana Araban. Ela sindikatuak azaldu zuen zuhaitz bat gainera erori zitzaion ari eusten zion soka hautzi ondoren. Lan gatazkei dagokienez Tubacexeko aldi baterako erregulazio espedientea negoziatzeko epea amaitu da adostasunik gabe. Behin baino gehiagotan iragarri du zuzendaritzak ez duela helegiteak kenduko, baina oraingo honetan salbuespen bat erantzi du. Prest legoke baldintza hori negoziatzen, baina langileek auzitegi nagusiaren ebazpenarekin lortu dutenari uko egin beharko liokete. Sindikatuek aldiz jakinarazi dute ez dutela horrelakorik onartuko.
Bestalde, Bilboko auzitegiak Petronorrek maiatzean indarrean jarri zuen enplegu erregulazio espedientea justifikaziorik gabekoa dela jo ondoren enpresa batzordeak espedientea baliogabetzen duen epaia onartzeko eskatu dio zuzendaritzari. Irunen aldi sukaldari bat zigortu dute 3 langile esplotatzeagatik eta horiek Mexikotik Espainiara legez kanpo sartzeagatik. Horrez gain 2 beharginei sexu abusuak egiteagatik. Horrela 12 urte eta 9 hilabetetako kartzela zigorra ezarri diote. Gasteizko epaitegiak Etxebarria Cablerias del Norte Grupo Enpresa zigortu du amiantoren inguruko arauak behar bezala ez betetzeagatik. Izan ere, enpresak ezion ohartarazi eta arnasa hartzeko ekipamendu berezirik eman amianto artean lan egiten zuen behargin bati. Eta ondorioz 2017an gaixotu zen eta 2 urtera hil egin zen minbiziaz jota. Lehenagotik zetorren krisia areagotu du pandemiak eta krisia areagotu bezala lan esparruko arazoak ere biderkatu ditu. Horren adibide da, zinemen egungo egoera uda gogorra igaro dute Euskal Autonomia Erkidegoko zinema aretoek uztaila bukaeran Jaurlaritzak ezarritako aforo mugak kinkalarrian utzi baitzuen sektorea. Eta iragan astean 35%tik 60%ra zabaldu bazuen ere, kezka agertzen jarraitzen du Euskadiko zinema aretoen elkarteak. Pandemia geldiarazteko bidean hainbat lekuen aforoak murriztea izan da instituzioek hartutako neurrietako bat. Taberna, denda eta bestelako gune itxiek aforo muga zorrotzak bete behar izan dituzte hilabeteotan, eta horietan deigarriena behar bada, Euskal Autonomia Erkidegoko zinema aretoek uztaila bukaeratik eta iragana astera arte jasan behar izan dutena. Jaurlaritzak 35%an edukidun muga zinema aretoetan iragana astera arte. Horrek, joan den urteko galerei gehituta, orotara 15 milioi euroko zuloa eragindu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aretoetan 2 urte hauetan. Baina 35% orain arte ez genuen izan, eta ez genuen ulertzen horren zergatia, eta ikusita ere beste probintzia edo beste erkidego batzuetan leku gehienetan 65%ko edukiera muga daukate, eta gu portzentaje horretatik oso urrun geunden 35% horrekin, ezta? Pasaden astean zabaldu zuen Jaurlaritzak berriz ere 60%ra arte betetzeko aukera eta horrek jarduera errentagarria izateko modua emango die aretoei, ESAE Euskadiko zinema aretoen elkarteak dioenez. 60%arekin ere, galerak ere handiak ziren, baina behintzat jarduera errentagarria izateko aukera ematen zigun. Orain 60%arekin gaude, baina hala ere ikusita beste leku batzuetan gehienetan 60%arekin daudela, eta ez hori bakarrik ez dakit atzo izan zen edo eren egun, esan omen dute hainbat lekutan, adibidez Madrilen, 100%era jarriko dutela edukiera muga hori. Orduan, gu denbora guztian badirudi atzetik goazela, ezta? Eta ez dugu uste intzidentzia desberdina danik leku guztitan. Egoerak zulo handia eragindu sektorean, baita aretoen itxierak ere zenbaitetan. Horiek horrela muga oraindik 35%an zenean ESAek legebiltzarreko indarrekin eskatutako bilerei ekin die aste honetan. Aforoen nauzia zarago, etorkizun hurbilean instituzioekin adostu nahi ditu elkarteak hartu beharreko neurriak, eta sektoreak beharrezkoak dituen laguntzen gaia jorratu. Ez da bakarrik aurtengo esan dezagun egoera honi aurre egiteko bakarrik, baizik eta datorren urtera begira ere, pixka bat ze pausu izango lirateken garrantzitsuak edo ikusteko. Esate baterako bai egia da, eta hau esan beharra dago, laguntza batzuk jaso ditugula, ezta? Baina egia da ere laguntza horiek ez direla nahikoak izan. Horrekin guztiarekin lotuta berehalako ondorio ekonomiko ezarago egoerak ikusleen konfidantza galera ere eragin duela salatu du elkarteak. Zinemak seguruak ez direlaren sentsazioa zabaldu dela uste dute, naiz eta ez den kutsatzerik izan aretoetan. Hori berreskuratzea zaila izango dela deritzote aretoetako arduradunek, eta hori ere jorratu beharreko gaia dela argi dute sektoreari eusteko.
Bi asteren buruan intzidentzia tasa metatuak bera egin dezala 100.000 biztanleko 150 kasu baino gutxiago izateraino. Horixe da Eusko Jaurlaritzaren helmuga eta 14 egunen buruan lortu nahi du. Bien artean Nafarroan bera egin dute positibo berriek 50 bueltan kokatuta. Halere adinekoek jasan dute osasunaren ikuspegitik era gogorrenean COVID-19aren izurria. Bada atzokoan sindikatuek bilera izan zuten gobernu, patronal eta zahar egoitzetako langileen bozeramaileekin Nafarroan, azken hauen baldintzak hobetzearren Josu Ganuza. Zahar egoitzetako langileentzako hitzarmen kolektiboa besteak beste soldata hobekuntza eta lan ordutegien hobekuntza eskatzeko. Sindikatuek atzokoan bilera izan zuten gobernu eta patronalarekin eta horren aurretik salatu egin zuten patronalak ez duela inongo pausorik eman, naiz eta maiatza eta ekaineko bileretan horiek emango zituela agindu. Bestalde ere, zahar egoitzen erabateko publifikazioa eskatu dute ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obrerasek, eta beraz, luze joko du negoziazio maionek. Zahar egoitzetako langileen hitzarmen propioa adosteko 3. bilera izan dute ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek, Nafarroako gobernuak eta egoitzen patronalak. Lehen bilera maiatzaren 18 izan zuten eta langileen bozeramaileek salatu dute orduz geroztik ezin izan dela aurrera egin. Egoeraren aurrean sindikatuek ohartarazi dute sektoreko 4.500 langilek lanbaldintza prekarioak dituztela bai arlo ekonomikoan, baita euren jardunean ere. Adierazi dute era berean negoziazioari bultzada ematea ezinbestekoa dela lanbaldintzak eta zerbitzuak ahalik eta azkarren hobetzeko. Gaineratu dute zaintzaren privatizazioak ez dituela pertsonak lehenesten onura ekonomikoak baizik. Gauzak horrela eta hitzarmenarekiko inon hurbilketarik egon ozean, zahar egoitzetako langileak kalera aterako direla adierazi dute sindikatuetako bozeramaileek. Ostera gaueko aisialdia murriztuta tabernen itxierarekin batera ohikoak izan dira azken aldian kalistiluak hainbat tokitan tartean Iruñean. Ostalariek aski dela esan dute berdan eta bihar gauean itxi egingo dutela ohartarazi dute. Azkeneko asteetan batez ere istiluak biderkatu egin dira, hala adierazi dute ez soilik agintarien iturri ofizialek, baizik eta ere ostalariek eta bizilagunen elkartek eta oso kezkatuta agertu dira. Batez ere azken hauek ostalariek bihar istea erabaki dute eta beste azken orduko bat dugu izan ere bihar astekoa zen hauetako ostegun baten izandakoen istiluen harira abiatu behar zen epaiketa hori, abuztuaren 27ko istiluen epaiketa, baina proba gehiago eskatuta epaiak atzeratzea erabaki du. Euskal Autonomia Erkidegoan berriz, Eusko Jaurlaritzako Turismo, Merkataritza eta Kontsumo Sailak 12 milioi euro banatuko ditu gaueko aisialdiko lokalen jabeen artean, koronavirusak euren negozioetan egindako kaltea arintzeko. Izan ere, gehientsuek urtebete baino gehiago daramate itxita Javier Hurtado sailburuak eman du bart berria. Se dirigen a aquellos sectores que más lo necesitan y que mayores afecciones han sufrido. Las medidas deben ser flexibles para adecuarse a las diferentes situaciones y también a las circunstancias especiales de cada sector. En segundo lugar, se orientan al mantenimiento de la actividad para proteger el empleo todo lo posible y por ello se solicita a los establecimientos receptores el mantenimiento de dicha actividad durante al menos 4 meses. Y por último, buscan llegar lo más rápido posible a sus destinatarios. Eta Bilbon euskara sustatu eta zabaltzeko hitzarmena berritu dute Bilboko udalak eta Euskaltzaindiak. Horren bitartez ezartzen da Euskaltzaindiak udala lagunduko duela helburu horretan, aholkularitza emanez eta euskal kultura zabaltzeko hitzaldiak eta kultur jarduerak antolatzen. Bilboko udalak eta Euskaltzaindiak Urian euskararen erabilera sustatzeko konpromisoa berritu dute. Juan Maria Burto alkateak eta Andres Urrutia Euskaltzaindiako buruak bi erakundeon arteko urteko lankidetza hitzarmena sinatu dute. Euskaltzaindiak Bilboko udalari lagunduko dio Bilbon euskara garatzen eta plazaratzen. Hizkuntza arloko aholkularitza emanez eta hizkuntza bizi berritzeko eta euskal kultura zabaltzeko hitzaldiak eta kultur jarduerak antolatuz. Hitzarmen hau urtero sinatzen dute eta bertan esartzen da Euskaltzaindiak Bilboko udalari lagunduko diola Bilbon euskara garatzen eta plazaratzen.
Egiteko horretan Bilboko udalak euskara sustatzeko ekintza plana dauka. Plan horren 3 helburuak dira euskararen transmisioa, erabilera soziala eta hizkuntzaren kalitatea. Gaur goizean sinatutako hitzarmenak erronka horietan aurrera egitea eta Euskaltzaindiarekin lankidetzan egitea dakar. Udalak nabarmendu duenez, Euskaltzaindia da hizkuntzaren normalizaziorako beharrezkoa den estandarizazioa bermatzen duen erakundea. Euskarak arlo guztietan bizirik iraun dezan. Ohiko moduan musikarloko proposamen batekin emango diogu bukara gaurko albistegiari, hain zuzen ere Otoi talde bilbotarraren Petrikor kantuaren bideokliparekin gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Eta egunero legez elkarrizketari tartea irekiko diogu eta erretarako gaurkoan dugu gurekin Garbine Aranburu Lab Sindikatuko idazkari nagusia, eguerdion eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion. Tamalez, lan istripuei buruz hitz egiten hasi behar dugu gaurkoan ere,